Astelena hilak bederatzi eta hemen berriro ere eusko ikaskuntzari dagozkionak. 25 urte beteko dira Manuel Irujo hil zela. Urte hurren hori baliatuko dute gizon honen memoria berreskuratzeko. Bestela, Jose Miguel Barandiaran ikerketa bekarako lanak aurkezteko epea zabaldu du eusko ikaskuntzak eta bukatzeko maskaradak ere izanen ditugu mintzagai. Hiru gai horiek hartuko ditugu gaurko eusko ikaskuntzako tarte hontan eta aipatu bezala aurten 25 urte beteko dira Manuel Irujo hil zela. Lizarrako semea ministro izan zen Errepublika garaian eta Eusko Alderdi Jeltzaleko kide. 25 urte beraz, hainbat ekitaldi antolatu ditu Manuel Irujo Fundazioak. Joan den larun batean lore eskaintza izan zen, ekainean berriz fundazioaren saria emanen diote. Udazkenean, erakusketa bat eta urte bukaeran aldizkari monografikoa argitaratu eta Irujoren biografia biltzen duen 100 argazki kaleratuko dituzte. Koldo Viñuales Irujo Fundazioko buru da. Ekainan, dakizuen bezala, Irujo etxeak sari bat ematen dio Nafarroko personalitate handi bati, eta aurten fundazioak sari emango dio Don Manuel Irujo berari. Ekitaldi honen barruan hainbat ekintzak egingo dira prestatuta ere, berekin harren kontaktuetan jartzen ari gara, eta uste dugula egun horietan Don Manuel Irujori buruz dokumental eder bat botako dute bikateetan. Eta gero udazkenean badugu baita ere pentsatuta erakusketa bat ia itinerante den, ez dakigu koste hondioko dela, baina erakusketa bat prestatu eta Lizarran eta Abintzat Iruñean jartzea, gero ere maingulu batzuk egitea, Don Manuel Irujoren bizitza eta historia gogoratuz, baita ere bere bibliografiaren aurkezpena, eta gero azaroan edo abenduan burutuko genuke urtea argitalatzen molako aldizkari on bat monografikoa, eta horre bilduko genuke Don Manuel Irujoren bizitza osoaren pasadizoa. Honekin batera, nahi digu bildu Don Manuel Irujoren bizitza edo biografia 100 argazkitan, eta izatea gero hori fondoetan, eta baita ere biltzea bolako diskete batean, eta familiakoei eta beste personei eskaintzea. Urte hurren hontan Irujoren memoria berreskuratu nahi dute. Manuel Irujo nortzen galdetuta, lau ezaugarri azpimarratu ditu. Gizon tolerantea, pragmatikoa, humanista eta europeista izan zela. Irujo etxea fundazioko kide, Koldo Viñuales. Bera zen oso gizon tolerantea, humanista. Bera esaten zuen beti, personek duten balio handia dela bizitza eta askatasuna. Zen oso gizon pragmatikoa, bera ezen gelditzen izenetan, berak nahi zuen beti edukietan gelditzea, ez batarko berdin zizaiola Euskal Herria izatea region, provintzia edo nahi duzuna. Bera nahi zuena zen Euskal Herriak izatea behar zituen eskubideak. Eta batez ere zen oso persona hurbila. Politika egiteko talantea oso berezia zen. Berak izan zen Republikaren ministroa, eta gaur egun badakizu dugula gure tartean eztabaida. Bai Nafarroan edo Euskal Herrian bai parte hartuko dugula politikan, baina Madrilen ez. Berak nahi zuen Euskal Herria ematea autonomia, nahi badezu autonomia, independentzia, baina baztertu gabe Madrilekin edo Estatu Espainoletik harremanak izan. Baiteren goratu nahi genuken bera zen oso gizon europeista. Berak europearen fenomeno hau bazuen garbi. Berak garbi zuena ere Euskal Herria izateko Europa barruan izan behar zela. Berak ikusten zuen Espainiaren tentsioak. Beraz, Manuel Irujoren gaia urte hurrena alde batetik eta eusko ikaskuntzari dagokion beste bat ere izanen dugu jarraian mintzagai. Jose Miguel Barandiaran ikerketa bekarako lanak aurkezteko epea zabaldu du
eusko ikaskuntzak. Aurten arkeologiari eskainiko diote. Lanak aurkezteko epea otsailaren 28an bukatuko da. Eta saria 14.500 eurokoa da. Xehetasunak beste fundazio bateko kideak eman dizkigu Jose Miguel Barandiaran fundazioko Iratxe Murga. Aurten arkeologia alorrekoa egiten da txandaka, urte batetan etnologia eta beste batetan arkeologia. Eta aurten 2006koa arkeologia alorrekoa da. Hau aurkezteko epea otsailaren 28a baino lehen izaten da, eta hemen aurkeztu daitezke nahi duten pertsona guztia, baina lehentasuna ematen zaio Euskal Herrian biziren jendeari eta Euskal Herriko jendeari. Gero lana daukate 2 urteetako epea egiteko, eta 2 urteak pasatuta gero, azkenengo lana aurkeztu behar dute fundazioan, Jose Miguel de Barandiaran fundazioan, eta batzorde zientifikoa, fundazioko batzorde zientifikoa begiratu behar du, eta ondo ikusten badu entregatutako lana, hau fundazioak publikatzen du. Saria 14.500 eurotakoa da, saria ematen zaio pizkanaka, beraiek lanak entregatzen dituzten bitartean, 6 hilabetero aurkeztu behar duten lan bat. Pitxu ho! Aigi hunat! Badiat lan eder batietako! Pitxu ho! Lagin hun bat behar diat, jaunaren espata zonosteko! Eusko ikaskuntzaren txoko hontan eguerritan olentzero izan dugu izpide, eta gure jakinduria zabaltzeko hartuko ditugunak ere, iauteriak eta baita maskaradak ere. Atzo bertan izan zen lehenbizikoa, Pirinioen bestaldean egiten dira eta Urdinarbe herriko gazteek hartu dute aurten, ikuskizun hau prestatzeko ardura. Aipatu bezala, atzo lehenbizikoa, eta horrengo 4 hilabetetan, 20 herritan eginen dituzte, herritara eginen dituzte ateraldiak. Maskararen egitura beti bera da. Testua ordea, urtetik urtera aldatu egiten da. Aritz Ibañez folklore eta herri jakintzan adituak esan diguna. Herri bakoitzak bai ematen diola bere kutsu propioa, eta gero erabiltzen diren testuak aldatu egiten dira, eguneratuz, saiatzen dira, eta iauterietako antzerki askotan gertatzen den bezala, nahiko ironikoak dira, nahiko satirikoak, eta orduan urtean zehar gertatu diren gauzei referentzia egiten diete, ez? Eta herriko agintariak sasatzen dituzte, ezakit, nonbaiten gerra bat egon bada, hori ere aipatu egiten dute, edo ez duztartan gerra bat izan, munduan gertatu den beste gauza kuriosaren bat, ez? Eta orduan testuak aldatu egiten dira, baina bestela egitura bera izaten da urtero, bai izaten direla agian ofizio batzuk kentzea, beste batzuk agertzea, pertsonai batzuk urte batzuetan ez agertzea, beste batzuk bai, beti daude finko batzuk, baina adibidez aurten hartza agertuko da, ez? Urte askotan ez da hartzik izan, aurten Urdinarbeko gazteek erabaki dute hartza ateratzea, eta beste gauza interesgarri bat, ez? Haietara hurbiltzeko hartza goratu behar dugu, pertsonai nahiko orokortua dela iauterietan, eta horrekin natura esnatzeko nahi hori agertzen da, ez? Bestela agian naturari esnatzea astuko baitzaio. Maskarada hauetan pertsonai frankok hartzen du parte, Aritz Ibañezek kontatu digu. Alde batetik gorriak, eta hori dira, seriotasuna eta zuzentasuna, ordena, dantzari bikainak, eta bestaldetik beltzak daude, ez? Eta hori da kaosa, zikintasuna, anabasa, eta hor barruan sartzen da hartza. Horiek pertsonaiak emankizunei dagokienez bi izaten dira, egun berean, goizean bat, atxaldean bestea. Aritz Ibañezek kontatu digu. Goizeko saioa, horrez da antzerkirik, hor normalean dantzi izaten da, eta hor egiten dira barrikada jaustiak, egokitu zaien herri hortara jaten dira, eta herriko dantzariek egiten diete ongietorria. Hor ere, badaude bi talde antagoniko horien, beltzen eta gorrien arteko nolabaiteko norgeiagoka, beltzek egiten dituzte olako barrikada batzuk,
hori da barrikada jauzti eta gorriek barrikada hori gainditu egiten dute, ez? Herrira sartzen dira eta gero herrian beste barrikada batzuk egoten dira eta goizean egiten dutena da herriko agintariak edo jende nabarmena bizitatu, ez? Arratsaldeko saioa da benetan maskada deitzen diogun hori, ez? Eta hor nahazten direla kantua, musika, dantza, saio guztia gertatzen da lehen esan dugun bezala, Jaun Anderen begiradapean, eta hor, ofizio ezberdinak izaten dira. Maskadak heltu gira ibarrezkunetik, goizirik zeiki eta birian enherik, gorri hoietan bada gizon ederrik, beltzetan aldi daiga gugira behaitik. Gaurko Eusko Ikaskuntzaren tartea izan duzuen, Eusko Ikaskuntzari buruzko informazio gehiago nahi izan ezkero, 3w euskoikaskuntza.org interneteko gunea bizita dezakezue.